badakizue ordaintzekoak direla kontzertu hauek, eta hasiko garela Estrella Morenterekin, jarraituko dugu Goran Bregovek bere bandarekin, jarraitzeko larun batean Gwendal eta bukatzeko Oskorri taldearekin. Beste karpan badakizuela oso hurbil dagoena, doainik izaten dira kontzertu eta ekintza guztiak, arratsaldeko 7:00 izaten dira normalean, igandean aurreratzen dugu ordu bat, 6:00 izanik, eta horri izango ditugu gure herri hurbilagoa diren eta musika antze egiten diren talderik. Brienden, Andres Penabat, Moxi, jarraituko dugu Salau, Raúl Rodríguez eta bukaltzeko Mikel Márquez eta Aire Aizpakin.